Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Koruñan gara gaurko honetan Euskotren eta Euskolabel ligei hasiera emateko prest eta lehenengo albistea estropada eremua ikusita, zuei askar esatea, gaurkoa ez dagoela kolokan, ez dagoela arriskurik. Joan zen urtean bertan bera geratu zen lehen jardunaldia, baina gaur itsasoa ez dago pasiatzeko, lanerako baizik, baina aurreatu dezakegu, azken orduko aldakete ikaragarri bat ez baldin badago, eta pronostikoek ez diote hori, arazorik gabe joango dela gaurko norgehiagoka, eta hori da lehenengo albistea. Albiste posgarria, Ibon Gaztaiazpi jauna, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, txapelketak utzi ditugu atzean, eta estropada politak ikusita gainera, orain ligen garaia, Euskolabel eta Euskotren ligak hemen, eta estropada eremua itxura honean. Itxura oso honean. Beti esaten dugu hemen Koruñan zerbait gertatzen dela, baina pasaden urtera arte bi jardunaldietara jokatu izan du da, aurten bakarrera eta keska bagenuen gaur, ontziratzeko eta lehorreratzeko iazkoa gogoan edukita, zer gertaziteken eta momentuz badirudi arazorik ez dela izango, oraintxe itxas bera eta itxasoa dagoen moduan, diogun moduan, arazorik ez eta bestetik Mikel, gogoa galanta ikusteko txapelketak ikusi ditugu, ea gaur, lehenbiziko estropadan, puntuak jokoan, Koruñan, biligetan, gaur hasiko dira dagoeneko zailkepenak ikusten eta aztertzen eta benetako zua. Bekaldekoak eta ea non kokatzen diren. Martxan hasiko da errota. Alaxe da. Eta martxan hasiko da, Lutos besteak beste oso kolpe latza hartu dutelako Donostiarrako partaide guztiek eta batipat aurrekalariak Joritz Orbegosok jakingo zenuten, istripu bat izan dela aste honetan, trafiko gorabera baten ostean, ambulantzitako teknikaria den gidari batek nolabait bere petralaldian edo hartu sakatu azeleradora eta aurretik eraman zuelako Joritzen anaia zena Egoitz Orbegozo. Benetan egoera tamalgarria, ordu latza joan dira eta bere heriotzak lutos jantzi du, bai arraun elkartea eta baita ere arraunzale guztiok. Gaude, jota eta triste, benetan tamalgarria da egoera. Omenaldi gisa, gaur torrekoa bigarrena ez da izango, ontzia berez bai betikoa, baina izena, joandako arraunlari izana gainera bera gogoratzeko eguna izango da. Eta Egoitz Orbegozoren izena darama urkirolaken jarduntzen olimpiarreran bera. Gure doluminak esan bezala, familiari eta arraun elkarteari eta nola ez espreski bere anaiari Joritzi. Gaztaiazpi jauna, benetan gertaera tamalgarria. Sinisten lana, Mikel, sinisten lanak eta horretan utziko dut ikaragarriak esango nituzkelako batez ere, ikusirik zer gertatu den eta nola gertatu den. Sinisten lanak, urkirolaken aritua, Egoitz eta hemendik, eta horretara mugatuko dut, Mikel, nire komentarioa, bezarkada handi bat, familiari, Joritzi eta Donostiarrari. Halaxe da. Guazen orain protagonistekin eta prest dugu jadanik Eritz Hernandez lankidea indarrez beteta gainera sasoiko bere oporralditxo labur horren ostean. Arratsaldeon Eritz, zurea da hitza. Kaixo Ibon eta Mikel eta kaixo, ETBko ikusentzule guztioi ere, bai oporraldi txiki eta ero, benetan indar berrituta bueltatu naiz eta are gehiago ikusita itsasoak iazkoarekin ez duela tankerarik eta arazorik gabe ikusiko ditugula traineruak uretan lanean. Txapelketak joan dira, neguko lan luzea ere bai orain, eginiko hori guztia hemen. Ligetan, uretan erakutsi beharko dute arraunlariek. Lehen jardunaldia da eta normala den bezala, urduritasuna, ilusioa eta kezkak ere nabaritu ditugu arraunlarien padokean. Tindeun lana negukoa oso ona izan da eta gogorra, besteke bai seguro, orduan gurea erakuste badeu eta demostratze badeu, posible da. Gure arraunketa hartzea, hoi gehien bat, disfrutatzea. Ez dugu esaten bandera bai edo bai. Gehien bat gure arraunketa hartzea. Eta guztua behatzen. Ametxin aldezu bandera astintzen? Bai. Hoi nik uste eta arraunlari guzti, beste ekipotan bai seguro. Denon ametxa, bai. Eta indeu. Gogotxo ez, azkenean urte guztia hortako bilegi antaratzen eta gogokin gaude. Azkenean, estropak ditugu, maila honga eman dugu, eta intentzio honekin heldu eta liga luzia da azkeneko. Eta bezike prestakuntza bakotxa beha modu ematen dula. Momentu badak treinu ondo da bidea, azkarra bidea, eta guri seguruna lanak emango jogula, eta horrekin dago lasai sentidu hortan.
eta bueno, emaitza on bat lortu eta puntxu sumatzen joan. Temporada luzia zengo eta. Kondizio oso ondo amateute, ez? Aizetxua dago, kanpoan pixka guztan momentu pixka, motorrak eta guztien dira pixka saltoka, eta bueno, hortan egin pixka txapak egin atako naiz pixka, bueno, babez horregatik olato, segido hautzio bildurran gati pixka zarteko, pero bueno, gero kaletemetuk kenduko dugu. Bueno, kondizio oso ona dira uste, eta gaur, bueno, estropa gogorra guzkoa, eta espero, bueno, ondo egitea. Ilusio eta gogo askokin aurretaratuko gea, egia da presio puntu ez dakaula lehen urteko txapeldun izate hortatik aurreko urtean genuna, orduan beste gogo batzukin da ilusio berri batzukin goaz. Honek ez daka iazko tankerarik? Ez daka bat ere ez. Koizean ikusi honian lasaitu geaz, lehen urtekoakin konparauta ez daka antzik, baina bueno, espero deuzio galdian da pixka moitu gara eta ber nola da hon. Atzako aldian Mateu gutxio daola, olatu erdikan ez dago, aizia Mateu pixka daola, baina atzako erdik ez. Eta bueno, berez bajatza da manda da tanda honena, no, teorikoki. Bueno, ber, zemuz, atatzeu. Sorteo izan da, igual kategoria antzekoko tandak estia izaten, igual batzuko bi izate beste baino, eta segun korrentiak da aiziak aldatzea no ez, aldiak euteia, baina bueno, gaur usteet 3 tandak antzeko izango jala, eta aber estropa hon batekin tanda on bat iteu. Azkeneko bi urtetan bigarren tandan ondo mantendu geha estropa honak inaz, eta gu beti nahi izateu paso bat gehiago eman, no? Aurren ikusi bestiak nola dauden, zen nivele mateo, baina gure nivele eman ezkeo, hortxe biltzeko gai gala pentsatzen dut. Eta guen haber estropa jarriko ego bere lekuan. Zer dauka entrenatzaileak barruan? Gogoa, izango nuke gogoa batez ere estropada jokatzeko eta bueno, ikusteko zein den gure maila eta ja taldeak maila hori emateko gai den, hau da gure maila emateko gai den eta ikusteko, aber non gauden. Askotan agian lehenengo txandan jutea, badirudi okerrago dela izan ditekela, agian haizia jetxiko delako, baina gero hemen agian mantentzen du, berandu ere agian korronte gehiago izango dute, orduan zaila esaten da, ni uste tokatzen den lekuan jokatu behar dela, nahiko ari dauzkagu txanda guztietan, orduan ea gure txandan lan poli bat iten dugun, eta gero ikusiko ditugu nun gauden. Helburua iazko berdina da, beste urte batez mailari eustea, eta hortarako bi utzi behar dira atzetik, play-offa ekiditzeko. Orduan hortik aurra etortzen den guztia ongitu horre izango da, iaz 8. postoi lortu genuen, eta uste dut aurten 8. postoi garesti egongo dela, Orduan ilusioa bai dakagu, baina helburua jakin da beste urte betez maila mantentzea dela. Estropada eremu polit bat da, baldintzak aldatzen diena. Esango nuke gu goian, tanda honorreneko genulatea, gaur bigarren tandan ateatzen gea beste 3 ekipo honekin, eta ikusiko da, aber ziten dugun, irabazte ateko gea, lehenengo, bigarren, 3. tandan junta. Aste oso gogor bat izan da, denantzako, batez ere, joritzentzako, eta, uste gure parte jundela pasadenakin, eta, azteko behai eskainineko genioke, azte buru hontan lor dezakeguna, eta bandera batekin eskaintzen badiogu, asko zobeto, ez? Eta, lehenengo estropada, pixkat hola rapatu digu, goguakin gaude, eta batez ere rabia punto pixka batekin. Hauexek protagonisten hitzak eta jadanik kirolariak epailen agindutara kokatzen ari dira, emakumeak izango ditugu lehenengoak lanari heltzeko garaian, 16. edizioa du Euskotren Ligak eta Coruñako 7. bandera izango da emakumeentzat eta kale sosketak emandako ere, zuen ganatuko dugu, lehen kaletik txanda honetan, hasierako txanda honetan, Cabo da Cruz izango dugu, bigarrenetik Tiran, Galiziako 2 ordezkariak beraz hementxe, 3. kaletik Orio eta 4. kaletik Donostia Arraun Lagunak, egungo txapelduna. Eta epaileen agindutara daude, eta jadanik epaileak dei eginda, badatoz, patroiak, noski arraunlari guztien laguntzarekin, estatxabila. Estropada eremuak atzoko egunetik gaurkora, esan dugun bezala aldaketa onerako, eta hala eta guztiz ere, Riazorrek duen nortasuna, olatu iragokienez eta pentsa daiteke
izango dugula gaurko honetan ere, ikusten dugu jadanik Ibon Gaztañazpi, eta normalean beste urte batzutatik beheraxeago haizea dugu. Bai, une honetan 15 kilometro orduko haizeak, ipar mendebaldetik sartzen den haizea, hori Mikel, gure ikusentzulentzako, 4. kaletik, lehenbizikora bezala, sartzen da, ondoko itxasoare, bai, eta aldiarekin gainera, metrotik gorakoak, itxasbera oraintxe izan da, 5 eta 10 minutu inguruan, urak buelta hartu du, eta esango nuke, arraunerako giro zoragarria dagoela. Eta uretaratzea inolako goraberari gabe izan dela. Duela urte bete, bertan bera utzi behar izan zen Norgehiagoka, gaurkoan ez da horrelakorik gertatu, eta dana normaltasun baten barruan joan da, eta eskertzekoa da, noski. Hortzango badia izateko, Mikel, giro oso ona. Hori da, hemen egokitu zaigun onenetarikoa, behar bada. Hala ere, estropada ere honek, beti du mamia eta beti izango du zailtasun sorta ederra. Bai jauna. Bueno, antxe dira, Epaileen agindutara pronto. Kaleak eta Miguel, hemen 4. ez da bat ere maitatua, 4. kalea. Ea ba. Estropada on, gutxi ikusi izan dira 4. kaletik. Semaforoa... Gutxiago, beste batzutatik baina. Keinuka, ari da oraindik. Olatuak, sartzen denan aldian nola tiratzen dituen atzerantz. Ea ba. Eusten ari dira, patroia semaforoa gorri, bai berdea! Hasi da jaun Andreok, 16. Euskotren Liga eta Koruñako banderaren 7. edizioa. Aurten, Koruñako banderak, bai emakume eta gizonenak, jardunaldi bakar batean erabakiko dira, bihar ordu terdiko bidea eginda, hegoalderuntz buen izango dute itzordua kirolari guzti hauek. Bai Euskotren Ligako 8 kuadrilek eta baita ere Euskolabe Ligako 12. Bueno, irtera korra, Arraulagunak branka aurretik. Segundutxo bat hori, Kabo bira eta tiran irura, pentsa daiteke bi euskal ordezkariak izango ditugula hemen burua hartzeko lehian, branka aurretik sartzeko asmo horretan, eta Galiziaren artekoa beste liga bat izango da. Eta azpimarra dezagun, jadanik arrautzaleok badakizue, baina badespadan, ze aldaketa handia dagoen, postua ez dute seguru joan zen urtean bezala, ez Kabok eta ez da tiranek ere. Azkena zuzenean behera joango da, eta azken aurrekoa playoffean arituko da. Hemen Cabo da Cruz ordezkaritza, izugarrizko aldaketak, besteak beste, entrenatzailea ere, berria bai dute Eugenio Geno Pena. Hau Naron Arraunek artetik etorritakoa da. Arraunek traineru bat hori. Arraulagunak komentatu genuen, bai Euskadiko txapelketan eta baita Espainiako txapelketan, iruditzen zaigu brankaz estropadak hausteko edo gaitasun handiagoarekin ikusi dugula hasiera honetan. Gaur bintzat irtera eta lehenbiziko paladatik, irterako horra. Bueno, Mikel, Arraunak garai bateko. Bai. Horru bizian eta gauza batzuk ez dira aldatzen. Bueno, jadanik, Kabo eta Tiranen arteko lehia zorrotza da. Tiranek azpimarratu behar da, eman duela abisu bat, joan zen urteko Tiranen maila apal horretatik, pausutxo bat gora emanda edo, ote dauden susmori hartu dugu, denboraldi aurreko emaitzak eta ikusita, eta, bueno, seguru asko dena jarri beharko da hemen lapikoan, baina emakumeen txapelketan, datu hau erabaki horra da. Bueu jokatutako Galiziako txapelketan ekainaren 9an Tiran nagusitu zen, 25 minutu eta 2 segundoko denborarekin, eta Kabo bigarrena izan zen 4 segundu gehiago erabiliz. Hemen Oriotarren eskifaia, Orion ere Ibon, aldaketa asko, eta kuadrilla mugatuagoa. Bai, eta, bueno, 17 arraunari irekin da biltza, beste aldaketa, Mikel, atzeko txopan, Nabeta Agirrek pentsatzen bat urte egin dituen, bai derretxaniz, oi hartzuarra, azken urteetan eta San Juan nibilitakoa, patroi, dagoeneko kanpoan dira, eta hemen Arraun txikitzen ari da estropada. Bueno, 5 segundura, igo da zuloa, hemen Etxaberen taldea,
eta hemen joan zen urtetik esan daiteke bizkarrezurra hortxe duela, eta Istriborreko bandan Martinen itzulera, hori aipagarria, Gaiara Martin ordela, eta bestela bai Euskadi eta Espainiako txapelketetan irabazle ikusi dugun kuadrilla hori ari da. Eta pasaden urtean aritu ziren arraunlariak. Uneko 80 batean. Bi luze eta Ziaboga bakarrera, hor ere mugimenduak izan dira, eta Espainiako txapelketan Euskal Herrikoek ere egin zuten, 4 luzetara, baina Euskotren Ligan bi luze eta Ziaboga bakarra. 6 segundura, progresiboki, handitzen ari da Juan Mari Etxaberen kuadrilla arraunlagunak bere errenta. Hemen Kabo. Ziklo berri bat astea beti izaten dalako gorra, eta uste dut hori dela aurten Kaboren egoera alderantziz tiran, lehengoko kuadrillari jarraipena eman eta hortxe ari dira. Eta pasaden urtean oso maila pala erakutsi zuen tiranek, eta dagoeneko txapelketan ikusi genuen, Galiziako txapelketan, eta baita gaur ere, Mikel, pasaden urtean gutxitan, 4. minutuan, 4. minutu terdian egontzen tiran, Kaboren gandik 2 minutu terdira. Dena izea orain, 15-16 kilometro orduko, hor kokapena, beko lehiatilean, 200 metro pasatxo, 2 traineruko errentarekin arraunlagunak Orioren aurretik. Eta ondoko kaletik gainera. Bai, eta oso burruka zorrotza gero Galiziaren artean. Tirua bezala, brankaz arraunlagunak. Emakumei dagokienez, estropadere monetako marka errekorra Oriorena da. 2019 urtean lehen jardunaldian 10, 56 eta 80. Pasa dira urte batzuk, Bon? Bai. 2019koa. Arraun, Mikel, ez du izango harrituta, baina brankaz, begira arrauna nola pasatzen ari diren, zeinen blokea, bai. Oskaba gainetik. Oso landua, oso landua. Eta luze arraunean, batez ere luze, eta bizi izangonek, han belartieta. Zabaltxo, Zabal xamar. 5 eta 34. Bai, Orioren hobea. Irteran zer? Irteran zema segundo? Ba hor jandizkio... Pare bat bai bintzat. Bai, bizpai pare bat segundo. Hemen Kabo, ontzi bateko errentarekin. Balantza tiranek. Maniobra erdian arraunlagunak eta Orioren arteko diferentzia 7, orain 6. Postera ere bai, urbildu da Bai. Beno, orain Oriok badu, abantaila bat edo, kalearen defentsa. Beno, dagoeneko irabazi dio kalea, bitrainero horretik da. Bai, astu dilo nahi baldin badu orain, estribo horrera jotzeko aukera badu. Bueno, une batez, GPS-aren datoa, Laura urbildu du, Oriok. Orain 6, garrantzitsu izango da urrengo metro hauetan, olatuak hor poparian aprobetxatzeko garaian zein dabilen finen, ordu aukera Oriok, zan beharrik ez dago, sakatzen izango da Patxi Frances barne lineatik bere patroia, orain txalegin hori eginda, urbiltzeak asko indartuko duelako, bere eskifai hori. Lantzakir horik ez, Mikel, ez da olatu azkarra purtzaile hori gaur, Baga handi hori bai, alaba batzuk jotzeko. Eta atzetik orain, estropada zidenetik tarterik handiena Kabok tirani, 4 segundokoa. Eta arraunak hori du, orain arraunlagunakeko arraunlariek, nola ikusiko dituzten kontrario guztiak atzetik. Eta Oriok esate baterako, Orioko arraunlariek patroia bai, baina ezin ikusi kontrarioan non dagoen. Han arraun, ritmoa. 8 segundora berriz diferentzia. 2 eta 3. 35 palada, zuloan. Berriz errekuperatu eginda arraunlagunak, maniobran Orio urbildu, eta orain berriz poparian arraunek galdutako hori errekuperatu egindu. Orio jodu estriborrera arraunek ere bai. Horixe eskatzen du, hemen gehienetan, sartzen den haize klaseak eta itxasoak, barrurazko luzean estriborrera jotzea.
Tiran ematen du bestetik pixkat erortzen ari dela. Ez esan dizuegu, Tiranek jarraipenaren aldeko apustu egin duela, eta badu meritoa, demoraldi bat oso modu kaskarrean bukatzen duzunean, ez da normalako arena osoak jarraitzea. Iazko bi ordezko falta dira, Beiga Karme Patroia eta Laura González, eta fitxaketa bat, Teresa Carrera, 45 urteko arraularia, Ibon, veteranoa, Pobrado Karamilan. Gogoa galanta, 45 urtekin tostetara sartzeko. Bai, baina oinak non sartzen zituen ondo jakingozun emakume horrek. Ez du uste gaberik horik izango adin horrekin. Eta alderantziz Cabo da Cruzek entrenatzaileaz aparte, 12 arraunlari joan ziren, joan zen demoraldiaren amaieran, eta 11 etorri dira. Beraz, kuadrilla guztiz eraberritutakoa da. Arraunlagunako 36 paladan, Orio, Orentxe, 35 palada, Zuloan. Bueno, Orio eusten ari da. Bai, bere horretan. 200 metroetan edo ez du galdu, arraunlagunak ekiko. Kontuan hartu, zozketak horrela erabakita, bi kuadrilla indartsu, Donostiarra eta Tolosaldea bigaren txandan izango direla, eta hauen erreferentziak ere kudeatuan izango dituztela. Haiekin batera, Ibaika eta Hondarribia arituko dira. Beste segundu bat, Mikel, Luganenek hori. Irutreneru eder. Eta garrantzitsuena da, 5 metrotik bera une honetan 240 metro falta dituztela, iristeko. Beste tato bat, nolabait laugarren kaletik Donostia arraunlagunak pitin bat etorri dela estribor aldera, baina oso gutxi. Bai. Muturreko maniobrarik egin gabe estudilok nolabait ere itxasoari eta haizeari utzi, eraman dezala trenerua. Posizioak finkatu egin dira, modu nabarmenean, Estropada oso ona, Arraunek hori 11, eta atzean ere hautsi da. Lehenengo aldiz, 10-11 segundo, Kabok Tirani. Lotuta ere bai, Cabo da Cruzeko emakumeak, erantzunkizuna, entrenatzaile berria, patroia berria ez, Natalia Tubio bertan hasitakoa delako, baina bera ere hor, eta nolabait errespetua aurkariak herrialdeko txapelketan ikurrina edo Galiziako bandera irabazi zuelako, ez? Baina ematen du orain askatu egin direla gorriak. Askatu, hasieratik arraunlagunak askatu da Ibon. Estropada oso ona, Nenera ipatu dugu, kontrarioei atera zenari den erreferentziak eta abantailak kontuan hartuta, lautreneru, Mikel. Jarraitu beharra dute. Bandera ez da seguruan, ez eta txanda irabazi. Jarraitu egin behar dute. Horrentxe, gora erritmo ere bat, 2 eta 3. 37 palada. Egiteako kolarria ikusten hor, Mikel. Bai. Hemen arraunlagunak. Bai, arraunlagunak nagusi lehen txandan Koruñan, eta 11-0-0 45. Eta errekorra ere etzuen apartean, Ez, gutxi gaitik. 11-0-0 45. Bai, Orio! Bueno, 12 segundu, joska bada, Balizan 6, eta barruan beste 6, 12 guztira. Hemen da Cabo da Cruz 3. postuan. Hogeita meretzi paladan. Cabo da Cruz. Bai, Cabo. 37 segundu gehiago. Eta orantxe dator. Erori da, Tiran, azkeneko 3 minutuetan. Segundu asko galdu dituzte, behar bada, aurrez gehiegi saiatuta. 54 segunduko galerarekin, Tiran 4. postuan. Arraunlagunakek 11-0-0 eta 45 behin-behineko denbora, iragarkientzat tarte bat, eta berehala Euskotren Ligako lehen jardunaldi honetan Koruñako uretan, 2. txandan, lehen kaletik Ibaika, 2. Tolosaldea, 3. Hondarribia eta 4. Donostiarra.
Orio entró a 11 con 12, Cabo 11.38, Equirán a 11.54. Quedamos con estas referencias y a espera de que fagan la segunda Kelda y Baica, Tolosaldea, Hondarribia e a Donostiarra. Bedeinkatutakoa gainera 11.00 eta 30 lehen emandako datuari 15 egunen gutxiago. Orain, bigarren Orio 12 segundora, Cabo 30 hirugarren, Tiran laugarren 54. Eta Arraun Lagunakeko presidentearekin Itziar Egurerekin dugu Eritz Hernandez, aurrera lankide zurea da hitza. Alaxe da Mikel, Itziar Eguren, Arraun Lagunakeko presidentearekin gaude, irri fartxu, az estropada hasi eta buka neske egin dutena. Bai, egia esan ongi hasi dute estropada eta hobeto bukatu dute. Oain bigarren txandan ikusi behar ze gertatzen da, ze hor ere beste arerio potenteak ditugu eta ikusi behar. Ziar, iazko bigarrenari gaur, okerrez manabil, 12 segunduz hartu dizkiozue, txapelketa guztiak irabazi dituzue, iazko denboraldi izugarri izan zen. Ez dakit, aurten nork egin behar dio Arraun Lagunaki aurre? Beste arerio guztian ikustet, helburua hor jarrita daukatela, normala dan bezala. Liga beste formatua da, baina ikusi da gaur ere gure neskak oso sendo daudela, eta arerio oso gorrak izango diala genditzeko. Behin eta berriz, iazkoa hobetu badaiteke, hobetu, nola hobetzen da hori? Entrenamentua oso onak egiten, taldea oso ongi elkartzen, eta heldutasun kirol aldetik heldutasun handi bat ukitzen. Orain bigarren txanda hori tentuz ikusi beharko dugu, baina badirudi, Arraun Lagunakek denbora ona egin duela oraingoan. Goazen itxoita bigarren txanda, kontzak ez ospatzen behar da baina lehenago. Estropa oso nahi dute gure neskak, oso pozinago, ez azkenean, puska deixentekoa izan da hori joiatatakoa, 12 segundu, baina bigarren txanda bukatu arte ez dira ezer ospatu. Horixe lankideok Itziar Eguren nintzak tentuz, oraindik bigarren txanda geratzen delako, baina egia esan Arraun Lagunak hasi eta buka sekulako estropada egin du gaur hemen, Koruñan. Hase daritz, hemen Herkules Dorrea eta egia zen Ibon arratsaldeak itxura ona du, baina estropada eremu honetan, oraindik gizonezkoen ohorezko txanda edo gaur hirugarren txanda dena urrutitxo dago eta bate daki haizearen joera ere zein izan daiteke. Orain txari gara ikusten, postak 10 gutxean hartu du urak buelta orduan txe eman du eta pixkanakak ora atzo ezabate baterako hemen iluntzeko 9 erdietan, Miguel, gaur alako aizerik ez du izango, baina haize handia zebilen, eta nire iragarpena da, iruditzen zait, haizeak bera ez duela ingo, arratsalde osoan zer, eta esango nuke. Euskotren ligako lehenbiziko txandatik bigarna, egin duen txantxoa gora egin duela. Bataz bestekoa, lehenengo txandari dagokionez, 14,8 kilometro orduko. Eze pixka bat da hori, Bada, zerbait, noski. Gainera estropada ere mugua oso irekia baita hemen, eta asmatu egin behar da. Pentsa dezagun, lehen errekorra aipatu duzu, Orioren errekor hori 2019koa, behar bada, Arraun Lagunakek ziabogan, hor 2 segundu behar bada galdu ditu, eta hortxe izan du jokoan, hortxe igual, behar bada. Bigarren txanda orain, lehen kaletik Ibaika, bigarrenetik Tolosaldea, hirugarrenetik Hondarribia eta laugarrenetik
donostiarra, eta benetan badugu gogoa aztertzeko eta ikusteko bi bitartean hemen duzu lehen txandako denbora sorta, 12 segundu hori, kabo 38ra eta 54ra tiranek esan dezakegu estropadaren lehen erdi hori edo oso ona egin duela, eta ia gero bigarren luze horretan erori eginda. Kezkagarria, Mikel, zantzu hori, sintoma hori, kezkagarria, tiranentzat. Eta psikologikoki kolpea, behar bada pasatoz Galiziako txapelketa jokatuta, noski, 4 luze eta 3 ziabogatara, eta hemen 2 luze eta ziaboga bakarrera, beste repris bat behar da, ez? Beste ritmo batean egin behar da lana, eta behar bada ikusten da, oraindik hori ez dutela horren landua, ez? Koefiziente handiak ez dira, 72koa. Bai, ertaina. Hoi da. Haize ufadak ere ez dira oso bortitzak. Baina etengabe, Bai. Haizetxoa. Jarraian. Bueno, hemen aldez aurretik grabatutako irudiak, ondartzatik, Euskal Herrian ere ikusten ditugu, Lekeiti honetan. Esate baterako? Bai, baina hemen hausi izaten da. Pantalanara izaten dute aukeran, eta baina hemen hausi izaten da, arazoak aurrez. Momentu kritikoa. Nola, Tolosaldearen ontzia ikusi dugu, hor olaturen bat arrotu ezkero, txikia izanagatik, hor ondartzak malda hondi hartzen du, eta zilipurdik hau. Ondoko itxaso handiarekin, eta hori dena janda egoten da. Eta papatean, igual metro erdi bateko zuloa, eta segidan beste horren beste. Eta oso hurbil gainera aitzak. Hori da. Bueno, lanerako pronto, badugu gogoa ikusteko ze gertatuko den txanda honetan. Pentsa daiteke Tolosaldea eta Donostiarra goitik ibiliko direla. Niretzat bai. Eta Ibaika eta Hondarribia beste lehia batean. Baina, txapelketa gauza bat dira, eta hau liga da, bihar beste estropada bat ere badago, enteratzaileen planifikazioa, plantilla bera, arraunlari kopurua, arraunlari hoien izakera, eta bestetik balio fisiko horietaz aparte nortasuna ere bai, burualdetik eta sendo eta gogorrak eta... Zenbat aldiz ikusi dugu kirolean esate hori baterako prestaketa luzeak egin, eta eguna iritsi, Mikel, plazara edo dena delako tokira joan, eta ezin onenik eman, kirolari batzuk lotuta geratzen direla. Hori da. Bueno, epailei kasu egin eta ari dira poliki prestatzen. Bueno, epaile kuarrila hona dikor. Motorra ere bai, Elegantea. Bai, begira. Ez dute arazorik izango. Zenbat, 75 alde ikusten da ditu. Galizian olako zenbat ikusten dira kaietan ibon? Bai. Horrutziko dugu ez da? Bai, horixe. Eta denak arrantzarako ez? Bai, horixe. Ea ba. Donostiarrak. Maider Zumetra eta Angela Castro. Bai. Hanketik. Kokatu zaizkigu epaileen agindutara. Nerea Perez. Bai. Vale, proa. Aguanta hori. Atzera xeago ere badago Donostiarra. Aie bakarri falta dira, Hor garrantzitsua, beti aipatzen duguna, abantean egon, epaileak edo semaforoa berde jartzen denean, traineru ez dezala atzerantz harrapatu. Iritze zaite lehenengoa eta laugarrena, tosta pare bat atzeti daudela. Bai. Horrentxe berdintzen. Bai, olatu etorri data. Perfilazioa balduta Tolosa. Ea ba. Bandera txuria, semaforoa gorri. Bai, bordea! Bidali dituzte lanera. Bidali dituzte. Ea ba. Bigarren kaletik Tolosaldearen branka, Ibaika ere hortxe, lanerako hasieratik parekatuta Laura. Bueno, betiko, horrein joaldia, eta pixkanaka, arraunketa, ireki zabaldu ingo dute, pausatu.
hemen Ibaika Mendizabalen taldea, aldaketa asko, du meritoa alde horretatik entrenatzaileak, dauenarekin egin behar da launa, eta Manirretegi, patroi. Patroia, eta 12 baja joan zen urtetik aurten gora, 8 fitxaketa berri, eta azken orduan etorritakoa badira, Kalpe eta Alicante aldean aritutakoa, guztira 4 arraunlari, eta horretxek emango dio behar bada, kuadrilla honek behartzuen bultzadatxoa edo, ikusirik aurrez neguko jetxiretan eta apal xamar ibili direla. Begira Donostiarra, ia guera pasaz, bat, bi, Tolosaldea, Tolosaldeari dagokionez, Pastorren parte hartzea, garantzitsua. Jone Pastor, bigarren tosta da borrean. Patroi Mikel, Laiene Izagirre. Eta gero Usu Neurkia ere, urtebeteko etenaldiaren ostean, itzuli da, eta nolabait esateko, joan zen urtean, Ramon Ostarroren agindutara egindako lan bikain horrek, orain jarraipena behar du. Aurtengo jetxiretan, gauza asko eta onak erakutsi ditu Tolosaldeak. Baja, aipa ezagun Izarol Estailorena, egezko patroiarena. Bueno, orain epaile lanetan. Hori ere oso garrantzitsua. Ibilitako jendea sartzea, zer egin horietan. Odol berria eta begira hemen, Hondarribia, ipagarria, iparraldetik etorri den emakumea, Naia Graziet, ubikara, arrobelkartetik eta Endaikako arrobitik ateratako emakumea. Eta, Miren Garmendia, Mikel, batzeko txopanek urtzen dugu. Zorionez. Tipula txikitzen, istripu etxean labanarekin eta, aberi handia egin zuen. Atzora gutxi zidan zauria eta broma gutxi, Zorrotzegi, aizto hori. Bai. Aberi latza, zorionez, itxura honean du. Ondo, baina eskapada egin du galanta. Bai. Eta hemen Donostiarra Rufo, Urtiz bereak prestatutako kuadrilla, eta hortxe ditugu lanean, hauek ere noski, taldekide duten Ioritz Orbegoz hori, bultzada eman nahi, familia osoari ere bai, egoitzen eriotza dela eta egoitza nahiarena, eta zori gaiztoko gertakizun horrek seguruenik elkartu egin ditu gehiago oraindik kirolariak. Jose Leibar entzun dugu, amorru bereziarekin. Nerea berez. Txandako favoritoak joan egin dira jadanik, baina zaindu dezagun konparaketa. Eta Donostiarra estropada garai hontan arraun lagunak baino 9 segundu motelago. Asko da hori, tartean Orio bostera, eta jarraian izango genituzke Donostiarra eta Tolosaldea 9 eta 10 segundu galduta. Eta hau dena 4. minutura heldu baino lehen. Oraindikan estropada erdia bete gabe, oso koska handia dago. Eta beste dato bat, Tiran Ibaika baino 2 segundu bizkorrago, eta Kabo Hondarribia baino 1 bizkorrago. Nire ustez, nabarmen, baldintzak hobeak izan ditu lehenbiziko txandak. Ez aizearen gati bakarrik, korronteare ikusi dugu, 5 eta 10ean urak buelta hartu duela, orain indar gehiago daukalako. Argi eta garbi. Segundu batean dira Donostiarra eta Tolosaldea, eta 2 traineru eder Hondarribiak Ibaikari. Hondarribian ere izan dira, aldaketak joan zen urteko 8 emakume joan dira, bat hain zuzen Irati Gaztelumendi Donostiarrara, eta ala eta guztiz ere, eta hau, klubaren meritoa da, eta entrenatzailearena, batetik arraunlari berriak eta ekartzea klubera, eta bestetik guzti horrekin eskifaia, orekatzea, osatzea, eta lehiak hor bihurtzea, ez? Une gozoa Donostiarraren zat, 2 segundu horretik ibili da. Baina Donostiarra eta Tolosaldea hortxe parean dira, Balkari gabe, Tolosaldea. Bai, Tolosaldea ez dago ezer oparitzeko. Eta Orio, 7 segunduko atzerapenarekin zen, arraun lagunaken atzetik, eta gero 4 segunduko koska, orain bigarren txandako ontzi hauekin konparaketa egin da. Bali izan dira, Mikel, Bai.
Lehen ikusi dugu, Arraun izer gertatu zaion ziagoan. 5:34 markatu du Arraun Lagunakek. Ea orain. Abizu aurrekalariari, Laura Alonsori. Tosta bat aurretik Tolosa. Bai, trabestuta sartu Pare du. bat, ea maniobra. Itxiagoa Donostiarrarena, baina geratu behar bada, Oso ona, Donostiarraren maniobra bai, gustatu baina zait, ateratzen, baina abiadura gehiago egin beste igual. Ez, Branka aurretik Donostiarrak. Donostiarrak. Branka aurretik Donostiarrak. Hondarribiak 7 segunduko galera, eta orain Ibaika 18 segundora. Beraz, lan ertitako datu guztiak gurutzatuta, Arraun Lagunakek hori 6 atera dizkio, eta orain Donostiarra 11-ara, Tolosaldea 12-ra, lehia hori zabalik dago. Hondarribia 18-ra ziabogan, gero Kabo 20-ra, Tiran 24-ra, eta azkena Ibaika izango litzateke, Erne Ibaika, Tiran baino 5 segundu apalago. Bueno, burruka, txanda irabazteko burruka zabali dago. Tolosaldeak, puntu garrantzitsu bat dago hor jokoan. Eraz, hor dago txanda. Biharkoari begira aurreratu dezakegu, okerra hundirik espada, ere abakita dagoela, bihar horrezko txanda, Arraun Lagunak, Orio, Donostiarra eta Tolosaldea. Baina, beste guztien artean, Hondarribia eta Kaboren artean, segundutxo balegoke, hori burruka hori zabali dago. Ean norabideak, Mikel orain, Tiran, eta azkenik Ibaika. Bi patroiek dute orain, biek, laurek. Lau patroiek aukera, baborrera edo estriborrera jotzeko. Branka sartu dio Tolosaldeak Donostiarra. Burruka latza, Brankaz branka, horrelaxe. Bat, bi, hemen berriro ziago Donostiarra. Itxiagoa ziriago sartu da Donostiarra. Txandak zailkapenarekin ez antolatzeak, hau da, sosketa bidez egiteak eta ekartzen ditu horrelakoak, ez? Eta, bueno, estropada bakarra da. Urren urterako saldute, neurria hartu alegia. Zailkapen nagusiarekin antolatuko direla. Aurreko urteko demoraldiko azken zailkapen nagusiarekin antolatuko da lehenbiziko jardunaldia. Hori da. Beno, 2 minutu terdi estropada bukatzeko. Bai, baina orain Tolosa dabil, branka aurretik sartuta, bai. Eta, ojo, Erne honekin, Orio eta Tolosaldearen artean segundu bakar badago, Oriotarren alde. Erne honekin. Eta ziabogan post, zituen 6. Alegia rekuperatzen ari dira. Oriorekiko, bai. Tolosaldea eta Donostiarra. Bestetik, Hondarribia eta Kaboren artean koska berdeen alde joan da, igo eginda, 4 segundura. Eta Ibaika eta Tiranen artean segundu bakarra dago, Euskaldunak hor erreferentziaren jabe izanik, estutu eta estutu, badute behar bada aukera azken postu hori saiesteko. Ia treneri basartu dio, Tolosaldeak Donostiarrari. Orantxe eskatu du, bere presek. Bat. 37 pala da. Ba, eman dio kolpea, Mikel. Bai. Poparean. Bai, ontzi bat. Lehenengo aldiz, ontzi baten bueltan aurreti da. Eta gaur ez baitago lantza azkar alakorik. Ea ba. Ibaika estropada zidenetik lehen aldiz Tiran baino bizkorrago. Eta hemen bigarren posturako dago. Burruka hortxe dago. Burruka gogorra, Orio eta Tolosaldearen artean. Donostiarra ez dago hain urruti, baina metro gutxi, hemendik aurrera lanak bukatzeko. Begira zaleak hemen arkaitzetan eta kokatuta. Eta estropada oso orekatua eta polita. 2 segundu Tolosaldeak Donostiarrari. Hondarribia 14 hirugarren txanda honetan, estropada txukuna egiten, eta Ibaika 33ko atzerapenarekin, une honetan Ibaika Tiran baino 3 segundu azkarrago. Atzetik aurrera ari da Ibaika. Laien Eizagirre bere kaleari eutxiz.
Donostiarra ere bai. 3 segundu gutxi ematen du, bakarren bat irudituko zen, ez da inbeste. 10. minutuan, 10. minututarrian trenerio bat aurretik joatea, abiadura ia behar dinean, eta olatu lantza azkar horietako bat itortezen. Eta 150 metro falta direnean bukatzeko, hori gaindi ezina da. Izugarrizko olaturen bat, ez dago, une honetan ez dago. Tolosaldeak aurre hartuko dio, Nerea Perezek dio baietz, sinistu segi. Bandera arraunek, Tolosaldea Orioren denboratan. Tolosaldea Orioren denboratan. Bigarren postua kolokan dago. Txanda bai, txanda Tolosaldearen zata. Eta bandera arraun lagunak entzat. Bigarren Orio, hirugarren Tolosaldea. Orantxe Donostiarra. Tolosaldea 11 eta 13, Oriok 11 eta 12. Donostiarra 4. 11 eta 17. Bai Hondarribia orain, Hondarribia 5. 11 eta 30. Eta txandako azkena. Tiranek 11 eta 50. Baina ez sailkapeneko azkena gaurko honetan. Saiatzen ari dira hori ez gertatzeko. Ibaikakoak Tiranek 11 eta 54, aurretik heldu da Ibaika. Ibaikak 7. tokian bukatuko du gaurko jardunaldia, 11 eta 51. Bueno, polita izan da, txanda honetan Tolosaldeak eta Donostiarrak izan duten norgehiagoka, eta baita ere bukaeran Tolosaldeak errenta hartu duenean Orioren denbora horren bila eginiko azken txampa hori, Ibon. Treneru garbi-garbia, treneru eta pare bat osta, Tolosaldeak Donostiarrari, eta esango nuke, bigarren luzearen bigarren erdian hanka egin diola, Poparean egin dio hanka. Hemen, dena eman da, kirolariak, eta argi dago, bihar beraz Bueuko banderan, lehenengo txandan, Hondarribia, Kabo, Ibaika eta Tiran izango ditugu lehian, eta Orezko txandan izango direnak, gaurko lau azkarrenak, arraun lagunak garailea, 12 segundu sartu dizkio hori, Tolosaldeari 13, Donostiarrari 17. Eta ematen du txanden artean ere koska nahiko nabarmena dagoela, Ibon, zer iruditzen zaizu? Iruditzen zait, lehenbiziko jardunaldi honetan, sorpresarik ez dela egon. Batetik, bi txanden arteko diferentzia hori aurre ikusten genuen, hor garbi ikusten dira, Miguel, lau aurrenekoak eta beste lauen artean hor dagoen koska, eta arraun lagunak ere, espero genuen. Bagenekien goiti zebilela, azkeneko emaitzak eta ikusta, eta gaur hori bai ez datu baino ez du egin. Bueno, batzuk ondartzara ere animatu dira, aizetxoarekin eta gaur ez da jende pilaketa hondirik izan ondartzan, Giro hobetzen hemen, Ez Euskal Herrian ikeragarrizko. Euskal Herrian erabat petralduta omen dago. Hemen zelkapena, epaileek datu guztiak xetu eta gero, arraun lagunak 11-0-0 bigarren Orio 12 eta 32, hirugarren Tolosaldea 13, laugarren Donostiarra 17, gero 5. Hondarribia 29, Kabo da Kuruz 28, Ibaika 51 eta Tiran 54. Eta uste dut, badugula protagonistaren batekin Eritz Hernández lankidea. Halaxe da, Mikel, gurekin dugu Patxi Francés, Orioko entrenatzailea. Bueno, Patxi, no sé cómo has visto la regata. Es verdad que Arraun ya desde el principio ha marcado el ritmo y bueno, ha ido poco a poco alejándose. Y vosotras intentando, ¿no?, agarrar a su popa para manteneros. No sé cómo lo has visto. Bueno, intentar sujetar, ¿no? Sabemos que en estos momentos Arraun es la tripulación más potente de las que estamos en el agua, con diferencia. Y bueno, sabemos que tenemos que ir limando poco a poco si queremos acercarnos a ellas en un montón de detalles que todavía nos faltan, ¿no? Luego hemos tenido un poquito de mala suerte, yo creo, en la misma salida ya, sabiendo que son, repito, muy superiores a nosotros en estos momentos. Arraun, que nos ha cogido una ola y ya nos hemos puesto 2 segundos en la parada, 3, o sea, estábamos ya 2 segundos detrás de ellas, y eso quieras que no, con tripulación tan potente como Arraun, pues te mata, ¿no? Pero yo estoy contento, estamos entrenando bien, yo creo que el bote está yendo cada vez más fluido, más suelto, mejor, y
poco a poco. Analizando un poquito la regata, hemos visto que en la ciaboga habéis conseguido reducir la distancia, habéis quitado 2 segundos a Arraun, pero luego otra vez se han ido. Pero bueno, son pequeños detalles que a un entrenador también le valen, ¿no? Sí, bueno, pero hay que hacer esos detalles para poder recortar. Sabemos que hemos recortado en ciaboga, porque ha hecho Maider una muy buena ciaboga y el equipo en general. Pero luego nos falta un pelín de motor pues, para cargar ese remo bien en la vuelta y que la ola pues sea una ola alegre, una ola fácil para nosotros, que todavía no lo es. Arraun, me acabas de decir que está a otro nivel. En ese escalón por abajo habéis terminado primeros. No sé, también otra nota positiva. No, por eso estoy contento, ¿no? De hecho, cuando empezamos este mes pasado los campeonatos, yo decía, en estos momentos somos cuartas. Salimos de San Pedro, el descenso que hubo en invierno, cuartas, y íbamos con todo lo que teníamos en ese momento. En el provincial hicimos cuartas. Y ya bueno, pues hemos ido subiendo, hemos ido escalando y ahora estamos segundas y vamos a seguir trabajando, que sepa la gente que Orio va a seguir compitiendo a tope. Eskerrik asko, Patxi. Bai. Horietxik, Patxi Frances, Orioko entrenatzailearen hitzak pozik, egindako lanagatik eta baita lortutako emaitzagatik ere, Mikel? Patroien sailkapena eta bide batez, arratsaldeon, Euskal Telebistan lehen katearen jarraitzaile zareten hoi. Jarraitu duzue zuek Frantziako turra Euskal Telebistan, eta hemendik aurrera nahi baldin baduzue estropadak ere bai, Galiziatik, Koruñatik zuzenean, eta sailkapenean bukatu berria den emakumeen lehian, Arraun Lagunak izan da azkarrena, eta Arraun Lagunakeko emakumeek jasoko dute bandera aurrez, patroien sailkapenean Nerea Perezek bildu ditu 8 puntu, eta Nereak elastikoa jasoko du, hain zuzen Euskal Irrati Telebistak patroirik onenari eskainitako sari hori, eta Borja Rodrigo presidenteak, Teka Eligako presidenteak emango dio sari hori, eta txirrindularitzaz gozatzen izan zareten hoi esango dizuegu, oso txanda ederrak ikusi ditugula, eta batipat Arraun Lagunakek eta Oriok oso lan hona egin dutela lehenengo txandan, Arraun Lagunakek erakustaldi ederra eman duela, Ibon. Ikeragarrizko estropada egin du Prankaz eta Poparean segunduari josi, eta bere txandak idei modu progresiboan abantaila handia aterata. Hor da Nerea Perez, bere elastikoarekin, Euskal Irrati Telebistak joan zen urtean bezala, patroirik onenari eskainitako saria, puntuak eta egin eta gero, hortxe, momentuz, lidertzan Nerea Perez. Eta esan dezagun, oso bigarren txanda estu ere ikusi dugula Tolosaldea eta Donostiarraren artean, azkenean Tolosaldeak Poparean 4 segundu lortu ditu Donostiarraren aurretik. Eta sailkapen nagusian, garaipen bat eta 8 puntu Arraun Lagunakentzat, 7 Oriorentzat, Tolosaldea 6rekin, Donostiarra 5ekin. Bihar, hortxe langa bota, eta hoiek horrezko txandan arituko dira, bihar bigarren txandan, Buenko uretan. Eta lehenengoan, Hondarribia, Cabo da Cruz, Ibaika eta Tiran. Bekaldeko hauei begira, nik uste Hondarribia maila honean, bere kuadrilla eraberrituarekin eta sendotasunez aritu dela. Beste hiruren gainetik ikusten da. Hori da, eta beste hiruren artean, azkenean behar bada bigarren luze ona eginda etekina atera dio horri Cabo da Cruzek, eta Ibaikak sufritu egin du lehenengo luzean, eta bigarrengoan Poparean jan egin dio, galdutako guzti hori Tirani eta azken postua saiestu du. Erne, gogoratu ikusentzuleok, aurten azkena, 8garrena, zuzenean jaitsi egingo dela, orain arte, lehen urtea izanik 8ko kopuruarekin, Galiziak bazituen 2 ordezkari bermatuta, baina klubek neguan erabaki zuten hori aldatzea komeni zela, uste dut erabakia ona izan dela, ona, lehiaketari begira, eta orduan, momentuz, azken toki horretan jetxiera zuzena ekarriko lukena, postu hortan Tiran izango genuke, eta playoffeko tokian Ibaika. Baina hau hasi besterik ez da egin, estropada asko ditugu, eta poliki-poliki, postu horiek eta goikoak ere bai,
leia zorrotzaren bidez, estropada bakoitzean erabaki behar dira. Puntua landu egin behar dira, banaka-banaka. Banaka-banaka, eta dagoeneko pentsa, esate baterako. Donostiako bitalden artean, Miguel, 3 puntu. Lehenbiziko estropadatik, bueno. Han Astudillo. Andrea Astudillo. Aurreko urtea bukatu zuen bezala, hasiko du hurrengoa. Bai, eta simela, Hor... Beharko. Bai. Hor, trampailura inota hor ikusi dugunean, bai Euskadiko txapelketaren mila, eta bai, Lirain eta era berean, nervioarekin eta sendo. Garaipen handiak bildu ditu hilabete hau zoragarria doa, Arraulagunak elkartearentzat, hau hasi besterik ez da egin, oraindik ekainean gaude. Jokatutako guztia irabazi du. Hori da. Gipuzkoako txapelketa, Euskadiko txapelketa, Espainiko txapelketa, eta orain Euskotren Liga hasi, eta lehenengo garaipena ere bai, hemen Koruñan. Iaz ere bai, hemen irabazi zuten, Mikel? Bai. Koruñan? Bai, iaz Tolosari 3 segundu eta Donostiarari 5. Hor da banderarekin. 7. bandera eta Arraunlagunakek irabaziak ditu 2022, 2023 eta 2024. Beraz, azken 3. Aurrekoak Oriok irabazi zituen, 19, 20 eta 21, eta lehenengoa 2018an San Juanek. Bueno, oso txura hona eman du, Bai, oso hona. Bueno, emakumeena honemeste zeten egingo dugu, amaitutzat emango dugu, iragarkientzat tarte bat eta berehala Euskolabel Ligaren hasiera eskainiko dizugu, zuzenean, Koruñatik.